Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaur ekenaren 3an azkenena, Nui Azkoidirekin solastuko gara. Datorren larun batean, antolatuko den saskibaloi txapelketa solidaro baten inguruan arituko da. Baita ere, asteburuan, Arrosariako jaietan ibili gara, eta bertako irudiak haustatuko dizkizuegu. Orain, beti bezala, has gaitezen gaurko efemerideekin. 1779an, James Cook nabigatzaileak Tahiti aurkitu zuen. Mende bat geroago, 1889an, Canadian Pacific Railwayla bukatu zuten Ameriketako Estatu Batuetako bi kostak batzen zituen trena. 20. mende hasieran, 1905an, Alfonso XIII atentatu anarkista batetik kalterik gabe irteten da. Eta 1936an, Txirrita gare guztietako bertsolaririk ezagunetarikoa hil zen. Goazen gaurko egunkarien azalak errepasatze da. Diario de Navarrarekin hasiko gara. Titular nagusian, bihartik aurrera, Ilumira 280 ikasle baino gehiago selektibitateari aurre egingo diote. Argazki nagusian, Marea Berdean mimizaren aurka, argazkian martxaren irtera Ziudadelan ikus daiteke. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu, titular nagusiak esaten du, partiduak 0,88 euro boto bakoitzeko eta 12.600 eserleku bakoitzeko jasoko dute gobernuaren eskutik. Argazki nagusian ikusi daiteke, Iruña mimizaren aurkako korrika egiten. 4.000 pertsona parte hartu zuten eta 34.000 euro bildu ziren. Gara egunkariarekin jarrituko dugu. Titular nagusiak esaten duen bezala, udalak aldatzeko akordioak PNV hori onura emango diote. Argazki nagusia, Bilbao Basket ACB-en bere lekua irabazten du. Euskal Herria irratiarekin jarraituko dugu. Bi etxe kaleratze geldiarazi nahi dituzte Berriozarren, gaur hasiko dira Sanferminatako entzierroetako esia jartzen, honek ere garrantzi handia eman diote, eta apustu etxeen kontrako mobilizazioak hasi zituzte Sanduzelai auzoan. Egunaren hasieran laino ugari gero ostarteak agertuko dira. Haize aldakor ibiliko da iparraldekoa nagusi. Temperatura maximoak nahiko edo nabarmen jaitsiko dira. Astearte goizean txukun, arratsaldean lainoak ugaritu egingo dira eta zaparradaren bat bota dezake. Goizean goiz hego-mendebaldeko haizea bizia ibiliko da. Arratsaldean iparraldera aldatuko da, temperaturan aldaketa handirik ez. Iruñerriko albisteak. Arrauneko albisteekin hasiko gara. 2019ko hiri kanpaldiko matrikula orriak eskuragarri daude. Matrikulazio datak hurrengoak dira. Ekenaren 3tik 5era, goizeko 9etatik ordu 2etara, oinarrizko gizarte zerbitzuan. 2019 eta 2020 udalkirol egitaragoa argitaratu dute, udaletxeko webgunean. Programazioa bertan kontsulta daiteke. Ekainak 4, 5, 6 eta 7 izena eman daiteke 012 telefonora deituz. Helduentzako zaharberritze eta pintura ikastaroetara izen emateko epea irekiko da. Ekenaren 5 eta 6an Aranguren Ibarrean erroldaturik daudenentzako. Erroldaturik ez dauden pertsonek interesa badute eta plazak gelditzen baldin badira, Ekainaren 7an eman ahalko dute izena 012aren bidez 8etatik 7etara arte. Iruñeko alduztei emango diogu pasoa orain. TV-Box sareak udeko programazioa iragarri du. Aurten 58 ikastaro eskeniko ditu arlo ezberdinetakoak.
teknologia berriak, zientzia historia, arte plastikoak, eskualdaritza eta ariketa fisikoa. Igeriketa eta irikanpaldiak ere eskainiko ditu udaletxeko webgunea bisitatu informazio gehiago izena emateko. Iruñeko udalak 2800 txartel zozketatuko ditu Entzirrioa ikustera joateko 195 txartel bikoitz egun bakoitzerako. Zozketaren epea gaur irekitzen da ekainaren 7 arte. Zozketa 12an izango da. Pertsona bakoitzeko izen emate bat onartuko da bakarrik, eta zozketaren baldintza bakarra nortasun agiria edukitzea da. Animatu eta parte hartu zozketan. Sanferminekin jarrituz, txupinazoa jaurtitzeko hautagaiak bozka daitezke jadanik, udaletxeko webgunean ere. Hautagaiak Lapan Blonesa musika banda eta Luis Zabalza Osasuna Klub Atletikoko lehendakaria dira. Zuen esku dago. Iruñeko udalak mugikortasuneko ordenantza onetsi du eta bertan ibilgailu mota guztien Iruñan barnako zirkulazioa arautzen da. Ordenantza hori abuztuaren 1ean sartuko da indarrean. Pertsonak hiri diseinuaren erdigunean jartzea, oinez egiten diren joan etorriak eta bizikletekin zein garraio publikoaren erabilera lehenestea xede du. Ibilgailu motordunen gainetik. Goazen gaurko agendarekin. Gaur, baluarten, arratsaldeko 8etan aske musikala egongo da, Jasi Kastolak antolatukoa. Sarrera 12 euro kostatuko ditu. Bihar, asteartea, Saharaz hegoaldeko Afrikaren erronkak, ekonomiaren historiaren bidezko analizia hitzaldia egongo da Brañengoko kulturetxean. 7:30 gaueko 9 arte. Ostegunean, Maite Larburu kontzertua emango du Erralioen txokoan. Sarrera librea. Tiralean, Barañainoko liburutegi plazan elkartasunerako azoka. Azoka solidarioa egongo da arratsaldeko 5:00 8 arte. Sarrera librea da. Ostiralean, Zentralantzokian, 25 urte pobreziaren aurkako nafar sareak antolatutako kontzertu solidarioa egongo da. Sarrera librea da. Larunbatean, Elortzibako Euskararen eguna jaialdia egongo da. Egun osoan zehar, sarrera librea da. Magazinaren bigarren zatira iritsi gara, eta sarreran aipatu dugun moduan, jarraian nori gauzkoide izango da gure artean. Horren ostean, Arrasadiako jaietara joango gara, beraz, honekin utziko zaituztegu. Arratsalde ona pasa eta bihar arte!